Oui. Tout en est. Bueno, ba, eguerdi hon guztioi, eta mila esker etortzeagatik Gasteizko Udaletxeko Kultur Zerbitzuak antolatutako kazetaritza bertatik bertara, jardunaldietara. Gaurkoan, de Finlandia, Ciudad Juárez, Nuevas Formas de Cubrir Internacional itzaldia, euskera zentzuteko aukera izango dugu Mikel Reparaz kazetariarekin. Bueno, buenos días y gracias por su presencia. Las jornadas periodísticas organizadas por el Servicio de Cultura del Ayuntamiento de Vitoria-Gasteiz continúan hoy con la conferencia de Finlandia, Ciudad Juárez, Nuevas Formas de Cubrir Internacional, que se hará en euskera, y el ponente será Mikel Reparaz. Mikel, ETV-ko nazioarteko informazioaren arduraduna da. Erreportaria bokazioaz, Mikelek Balkanetako gerra gertutik ezagutu zuen, artean Nafarroako Unibertsitateko kazetaritza ikaslea zela. Orduz geroztik, bere ibilbidearen zatirik handiena, nazioarteko gaurkotasunari eskaini dio. Lau kontinentetako mota guztietako gertaerak estaliz. Europatik eta desagertutako Sovietar Batasuneko errepubliketatik hasi eta ekialde ertainera, Asiara, Afrikara eta Latinoamerikara iritsiz. Decía que Mikel es el responsable de información internacional de ETV, es reportero vocacional y Mikel conoció de cerca la guerra en los Balcanes siendo aún estudiante de periodismo en la Universidad de Navarra. Desde entonces ha dedicado la mayor parte de su trayectoria a la actualidad internacional, cubriendo todo tipo de acontecimientos en cuatro continentes, desde Europa y las repúblicas de la extinta Unión Soviética hasta Oriente Medio, Asia, África o América Latina. Bere ibilbide profesionaleko lehen urratsak, prentsa idatzean eman zituen hain zuzen Euskaldunon egunkarian eta Diario de Noticiasen. 1988-tik EITB-rentzat lan egin du, hasieran irrati kazetari gisa Gasteizen eta ondoren korrespontsal bezala Bruselan. 2004-2009 Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuen zuzendari izan zen, eta 2013 arte, ETV-ko nazioarteko informazioaren arduraduna izan zen, bere egoitza Nueva Yorken finkatu zuen arte. Bertan, ETV-ko edabideetako korrespontxala izan zen, Amerikako Estatu Batuetan 2013-2018. Bueno, Mikel dio sus primeros pasos profesionales en la prensa escrita, en los diarios de Euskaldunon Egunkaria y Diario de Noticias. Desde 1998 ha trabajado para ITV, primero como periodista de radio en Vitoria-Gasteiz y luego como corresponsal en Bruselas. Entre 2004 y 2009 dirigió los servicios informativos de Radio Euskadi y hasta 2013 fue responsable de información internacional en ETV, antes de fijar su residencia en Nueva York, donde fue corresponsal de los medios de EITV en Estados Unidos de 2013 a 2018. Mikel, Las grietas de América, 2008, liburuaren egilea da eta liburu horri esker, 2021-ko Euskadi Literatura Saria lortu zuen gaztelaniazko saiakeraren kategorian. Además, Mikel es autor del libro Las grietas de América, publicado en el año 2020, por el que obtuvo el Premio Euskadi de Literatura 2021 en la categoría de ensayo en castellano. Beno, ba, besterik gabe, hitza emango diot Mikel Reparazi, gogoratu hitzaldiaren ondoren galdera txanda bat zabalduko dela, galderak euskaraz eta gaztelaniaz egin ahalko dira. Mesedez isilarazi mugikorrak, eskerrik asko. Decía que después de la conferencia se abrirá un turno de preguntas, que podrán ser en euskera y en castellano, y simplemente, bueno, recordarles que apaguen o silencien los teléfonos móviles y cedo la palabra a Mikel Reparaz. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, eta eskerrik asko etorri zareten guztioi. Bueno, lehenik eta behin esan behar dut, ohore bat dela berriz ere itzuli diren jardunaldi hauetan parte hartzea, hemen Gasteizen. Ez da erraza kazetaritzaz hitz egitea, gure lanbideaz, gure ofizioaz hitz egitea gaur egun. Ez da bat ere erraza, besteak beste, kazetaritza krisi betean dagoelako, ez? Krisi baten erdian dago kazetaritza. Sinesgarritasun krisi baten erdian gaude, eta sinesgarritasuna da kazetariok eta kazetaritzak duen altxorrik handiena, ez? Nire ustez, krisi horrek baditu arrazoi ezberdinak, baina egin batean lotuta dago sistemaren beraren krisiari, ez? Eta nik uste dut, krisi ekonomikoak prekarietatea dakarren bezala, demokrazia liberalen eta kapitalismoaren krisiak baita ere kazetaritzaren krisia dakarrela. Zergatik, gure lanbidea, segurazki gure
guru anglosaxoien eraginez, delako boterea zaintzea, kontrolatzea, eta neurre handi batean lan hori egiten ez dugulako. Sinesgarritasun krisi batean erdian gaude, eta horren aurka borrokatu behar dugu kazetariok, besteak beste, desinformazioa zabaltzen ari delako, geroz eta gehiago, egoera nazio honetan are gehiago, eta demokrazia bera arriskuan dagoelako. Ez? Bueno, hau esan da, eta hau esan nahi nuen lehenik eta behin, importantea da kazetaritza hitz egitea, eta gure lana agertaraztea, ba, telebista informatibo baten edo egunkari azal batetik haratago, ez? Eta uste dut hori oso importantea dela eta jardunaldiok hori egiten dutela. Zergatik, besteak beste, ba, kazetaritza pertsonek egiten dutelako, ez? Pertsonak garelako eta hor atzean lan asko dagoelako. Gero, ez dakit, Villarejo afera eta horrelakoak sortzen dira, estoldak sortzen dira eta guztia zikintzen da, baina gure lana hor dago, ez? Eta kazetaritza lana importantea da azpimarratzea, oso beharrezkoa dela gure gizartean, ez? Eta izango dela etorkizunean, ez? Formatoak aldatzen dira bai, formatoak, gauzak kontatzeko moduak aldatzen dira, baina funtsean, heinean, kazetaritza ez da aldatzen. Kazetaritzaren lana eta BTBR-a gizartean hor dago, ez? Argia piztea da, ez? Washington Post egunkariaren goiburuak dioen bezala, democracy lies dies in darkness, ez? Hau da, demokrazia iluntasunean hil egiten da, ez? Eta kazetaritzaren lana da argiak piztu, fokoak piztu eta estoldak, Villarejoak eta bere enparau guztiak erakustarazi, ez? Ustelkeria erakustarazi. Eta hori da askotan egiten ez dugun lana. Nazioartea kontatzeko modu berriak, deitu dugu hitzaldi hau, bueno, modu berriak, ez dakit, ezinbestean. Badago belaunaldi berri bat, gazten belaunaldi horrek, ez du telebista ikusten, ez du telebista tradizionala ikusten, ez ditu egunkari tradizionalak irakurtzen, ezinbestean modu berriak bilatu behar dira, informatzeko, ez? Hori, baina hori beti da gertatu izan da, ez? 19. mendeko egunkari batek ez dauka zer ikusirik gaur egun dauden komunikabideekin. Eta formatoak aldatu behar dira. Hori bai, esentzia, esaten genuen sinesgarritasuna, altxor hori mantenduz, ez? Baina modu ezberdinak bilatu behar dira. Nire kasuan, nik orain daukadan lanagatik, EITB-en nazioarteko gaien koordinatzaile naiz, ni badukat lantalde bat, eta nire lantaldea dira korrespontsalak, ez? Segurazki beraien bere aurpegiak ezagutuko dituzue, ez? EITB-ko korrespontsalak, izen guztiak ez dituta aipatuko, gehiago ere badira, baina hori da nire lantaldea. Eta oso importantea da azpimarratzea hau, pertsonek egiten dutelako kazetaritza, ez? Eta pertsona horiek, zerk daramatza kazetaritzarenik, informazio bat irakurtzen dudanean, edo telebistan ikusten dudanean, edo hauetako lankide baten zuzeneko bat ikusten dudanean, beti burura datorkit, pertsona hau zergatik iritsi da kazetaritzara, zergatik da kazetari, ez? Zerk motibatzen du. Eta ariketa hori egitea interesgarria iruditzen zait, motibazio ezberdinak daudela kazetari izateko, ez? Ez dakit, hor badaude mila motivazio, ez? Zergatik gara kazetari, zergatik erabaki dugu, ez? Lanbide hau hartzea, ez? Eta hor nik erakutsiko dizkizuet, ez dakit, ez dauka balio zientifiko handirik, ez? Nik egin dudan kategoria hauek, baina niretzako badira bost kazetari mota. Bost kategoria daude. Dago, kazetari kontalaria. Ez? Historiak kontatzea maite duen kazetaria. Txiki-txikitatik, jendea bere inguruan biltzea maite duena, historia kontatzea, atentzioa bere ganatzea, baina modu hon batean, ez? Historia hon bat kontatzeko. Ez? Eta nik uste dut, kazetari asko kontalariak direla, garela. Ez? Eta hori egitea maite dugula, eta horregatik iritsi garela. Nire kasuan, ni literaturatik abiatu nintzen, eta kazetaritzara iritsi nintzen literaturaren bitartez, ez? Nik narrazioak idazten nituen, fikziozko historiak, eta erabaki nuen kazetaritza zela historiak kontatzeko modurik hoberena eta eraginkorrena, ez? Gizartean.
Gero badago beste kazetari mota bat, eta da kazetari militantea. Ez? Eta askotan, agian kazetari militantearen irudia profesiotik beratik ikusten dugu pixkat errezeloz, baina niretzako oso importantea da, hau azpimarratzea. Militantziak ez du esan nahi, ez dakit, pues bat ezkerrekoa, eskuinekoa edo delako kazetari txarrago egiten duenik. Kazetari militantea da beste motivazio bat daukana, ez? Bere informazioak gizartean eragitea nahi duena eta borroka batzuk dituena, ez? Eta kazetari militantea izan daiteke iraultzailea, izan daiteke erreakzionarioa edo establishmentaren aldekoa, ez? Baino hor badago motivazio bat. Ez dakit, inmigrazioaren gaiarekin esaterako, eta nik uste dut, kazetaritza egiten dugun guztiok, eta nazioartean bereziki, militantzia puntu bat ere badaukagula, ez? Ba, inmigrazioaren historia kontatzen ditugunean, ez ditugu kontatzen modu, ez dakit, hotzean, edo hor badago, ez? Eta nik uste dut hori azpimarratzea importantea dela, beraz, dago kontalaria, dago militantea, gero dago kazetari izarra. Kazetaritzara ekarri duena da, batez ere, historiak hurbiltzea xarma, sedukzioaren bitartez, ez? Eta hori telebistan asko ikusten da, geroz eta goiago ikusten da, segurazki Instagram kultura dela eta selfiearen kultura gatik, eta bar, eta kazetari mota hori ere hor dago, geroz eta gehiago dago gainera, ez? Ugarioagoa da. Eta ez dut hemen, ez dut epaitu nahi obea edo txarragoa den motivazio hori, baina da, bada arrazoietako bat, ez? Kazetari izarra, edo nolabait ere, ba, bueno, historia hori hurbiltzeko modua da, ba, xarma edo sedukzioa edo irudia, ez? Eta hori badago, ezin da ukatu kazetaritzan hori badagoela, ez? Izarra, egoa ere oso importantea da, hortaz asko luz eta zabal hitz egin genezake. Laugarren kazetari mota, nire ustez, hau da nik egindako kategoria bat, influencerra. Eta igual burura, nik adibideak ez ditut jarri nahi hemen, inorez dudalako jarri nahi, ez? Horre, ataka estu batean, baina bururatuko zaizkizue adibideak. Politika, informazioa, informazio lokala egiten duen jendearen artean oso zabaldua dagoen kazetari mota bat da, ez? Eta kazetari horren motivazioa da batez ere boterea izan, ez? Kazetaritzak boterea ematen digu. Guk informazio bat egiten dugunean horrek iritzi publikoan badu normalean, geroz eta gutxiago agian, baina badu eragina, edo errealitatea kontatzeko eta prisma horrek eragiten du gizartearen gan, eta horrek ematen digu boterea, eta ematen digu boterea boteretsuen aurrean ere, ez? Bueno, ba, kazetari influencer deitu duan horrek, horren helburua edo motivazioa da, boterearen errespetua eta batzutan beldurra eragin, ez? Kazetaritza egiterakoan edo historiak kontatzerakoan. Eta berriz ere, hori ez da txarragoa edo okerragoa. Nik uste dut, importantea dela, gure arduraz eta zintzotasunez, botere hori egitea eta aurrera eramatea. Juan Cruz Lacasta, nire lankide eta lagun batek esaten duen bezala, beti zintzotasuna da importanteena, ez? Kazetaritza militantea hitz egiten dugunean, edo kazetari militante bat esaten dugunean, bai, bueno, hau badakigu zertaz doan, ez? Edo hau badakigu ze ideologikoki nondik doan. Ez, edo, bueno, baina zintzotasuna importantea da. Jakin dezala, ez, entzuleak, ikusleak, irakurleak, zure iritzia ere zein den, ez, kazetaritza objektiboa ez existitzen, ez, eta hori ere importantea da, eta influenzerren kasuan baita. Eta gero, azken kazetari mota bat, abentura zalea, abentura nahiak edo ekarri du kazetaritzara, ez, bidaiatzea maite du, lekuetara itzultzea, iturrietara jotzea, testu ingurua bilatzen du, mundua ulertu nahi du, ez? Realitatea kontatzeko, ez? Beraz, bost mota horiek ikusten ditut nik. Kazetari kontalaria, militantea, izarra, influencerra eta abenturazalea. Nazioarteko kazetaria zer da? Honek ere balio zientifiko gutxi du, nik egindako grafikoa da, baina ez dauka inolako balio zientifikorik, ez? 150 abenturazalea, dudari gabe. Kazetaritza mota horretara etortzen denak, eta hemen badago lankideren bat, gainera, abentura gura du, ez? Osea, gustatzen zaio bidaiatzea. Nire kasuan, nik neurri handi batean kazetari izatea erabaki nuen, nazioarteko kazetari bidaiatzeko eta mundu ezagutzeko eta jende ezberdina ezagutzeko. Abentura zaletasuna. 150 kontalaria. Eta 120 gainerako guztiak. Eta hor sartu ditzakezue, nahi dituzuen guztiak. Izarrak, influencerrak, egoak eta guztiak.
Horrela ikusten dut nik nazioarteko kazetaritza edo nazioarteko kazetaria, ez dakit. Eta hortik aurrera, ez naiz gauza sakone egiten sartuko, gaur arratsaldean ur handitan sartzeko beta izanen dugu, eta animatzen baldin bazarete, arratsaldeko zazpitatik aurrera, mai inguruan izango gara, Carmen Claudin, Ana Fuentes eta Pablo Moranekin, eta hor bai, hor, bueno, sakontasun guztian sartuko gara, bai kazetaritzan, bai nazioarteko informazioan eta bestelakoetan. Baina nik hemen erakutsi nahi dizkizue danak dira adibideak, ez? Ba, nazioarteak kontatzeko modu ezberdinak erakutsi edo, bueno, adibide bezala jarri nahi ditut. Hau ez da, nik ez dut ez dakit horrako gauza absolutu bat egin nahi, baina bai erakutsi behintzat, badaudela modu ezberdinak gauza kontatzeko. Izenburua jarri diot Finlandiatik Ciudad Juárezera, ba, besteak beste nik aurten bidai horiek egin ditu dalako, mugatik mugara. Eta niretzako mugak, eta ez dakit zergatik, agian nire jatorriagatik baita ere, baina mugak badu zerbait. Ez dakit, nik galdera bat egin egizu, eta honetan sartu baino lehen. Zuen uste zeintzu dira, 21. mendea markatuko duten gaiak. Zeintzu dira gai importanteenak, gaur egun nazioartean edo ze dagoeneko 21. mendea ja ari gara kontsumitzen, ia laurdena pasa dugu ja 20. hamarkadan gaude. Ez du ematen, baino ja 21. mendea nolakoa izango den badaude zantzu batzuk, ez? Zuen uste zeintzu dira gai horiek? Zait, bota, baten bat. Aldaketa klimatikoa, ez? Dudari gabe, eta gainera egunero ikusten ari garen zerbait da, ez? Eta mendeak aurrera egin ahala, aldaketa klimatikoa hitz egingo dugu hemen, eta gai importanteenetako bat delako. Zai, besterik bururatzen zaizuen, edo... Nola? Estatu batuen gainbera, edo bai, geopolitikan estatu batuek izango duten pisua, ez? Nik beti esaten dut, 20. mendea txela hasi 2000. urtean, baizik eta 2001 irailaren 11, ez? Hor hasi zen benetan 21. mendea. Eta bai, horrek ere eragin handia izango du, eta ikusiko ditugu nola botere pisuak aldatzen diren, eta orekak aldatzen diren munduan, ez? Eta hori ere kontatu beharra dago. Zai, besteri badukazuen. Berriz ere bueltatuko naiz mugetara, eta hau Ciudad Juárez, da. Parkatu? Migrazioak. Mugimendu migratorioak, ez? Askotan, botere oreka horrek markatuko ditu, ba, gizon emakumeen mugimenduak batetik bestera, beste batzuetan aldaketa klimatikoak ere markatuko du, jendeak zenbait zonaldetatik ies egin besterik ez duelako izango, eta gerrek baita ere, baita ekonomiak. Ba, mugak, esaten dizuen, ni Arbizukoa naiz, dakit Arbizuak izuen non dagoen, Arbizu da hemendik Gasteizetik nahiko gertu dagoen leku bat, eta hor daukagu aurrez aurre Beriain mendi ederra, eta nire etxea da Muganea, deitzen da, Muganea, eta da, ba, nire gurasoek etxe bat ereki zutelako Muganea izeneko dermio batean, eta dago Arbizu eta Lakuntza herrien artean dago justu hor mugan, ez? Eta horregatik niretzako mugek ez dakit badute zerbait. Eta mugek obsesionatu egin naute nire bizitza profesionalean muga askotan izan naiz. Eta muga asko kontatu izan ditut, batetik bestera. Besteak beste, mugek oso historio gogorra kontatzen dituztelako. Hemen, Ciudad Juárez. Estatu batuetatik begiratzen baldin baduzu Ciudad Juárez, ikusiko duzu mito bat, ez? Beldurra, ez? Hor bada errepide bat, El Camino Real deitzen dena, eta hor zubi bat bada, Ciudad Juárezen, eta hor narkoek, Sinaloako kartelak, noizean behin urkatzen ditu, ez, pertsonak eta hor agertzen dira urkatuak, ez. Bueno, hori da Ciudad Juárezen irudia El Pason. Ciudad Juárezetik begiratzen baduzu El Paso, ikusiko duzu beste mito bat, ez, American Dream, amets amerikarra, ez, eta mito bat da hori, ez? Ez da benetako zerbait, da beste aldean ikusten dutena, han muga pasazkero hobeto biziko zara, eta mugetan mito asko daude, eta mugek historia oso gogorra kontatzen dituzte. Gurean, oso gertu daukagun muga bat, ez? Gure herria, gainera,
zatitzen duen muga bat hor dago, eta da Bidasoa ibaia. Ez? Bidasoa ibaian joan zaitezte bertara eta galdetu, ez? Hilabeteotan, egunotan, bizi diren egoerak, ez? Handiko sogertu, sogertu edo iparralderago, bada beste muga bat hor, ez? Mantxako kanala, ez dakit ikusi duzuen albisterik azken egunotan, baina egunero, ez ja ehunka, milaka dira, Frantziatik Erresuma Batura zeharkatzen ari direnak, ez? Mantxako kanala. Eta mugek geroz eta garrantzia handiagoa dute gizarte eta gure mende honetan, ez? Besteak beste, migrazio mugimenduak gero eta garrantzia handiagoa duelako, ez? Ciudad Juárez eta hau da El Camino Real esaten zuen hori, ez? Bueno, horietako muga batean hasi nahi nuen eta erakusi nahi nizuen lehenbiziko bideo bat erakutsiko dizuet hemen Amane Iglesiasek eta biok egindako bideo bat, Amane hemen dago, eta, bueno, Amane hau da. Hor, Imatra izeneko herrian, Errusia eta Finlandia arteko mugan izan ginen elkarrekin, historia bat kontatzeko. Eta da, Ukrainako gerrak eragindako albo historia bat, ez? Badakizue, bai Finlandiak, bai Suediak, erabaki dutela NATO-n sartzea. Ukrainako gerraren eraginez eta Errusiaren mehatxuaren aurrean, ez? Eta NATO indartu egin da eta hor sortu da beste altzairuzko kortina bat, ez? Hortxe, Finlandia eta Errusia artean, orain arte harreman ona zuten, Errusia eta Errusiarrak Finlandiara asko etorri izan dira historikoki, bere garaian hegoaldekoak iparraldera joaten ziren bezala, ez? Produktuak erostera, Errusiarrak Finlandiara joaten ziren Europar Batasuneko produktuak erosi ahal izateko eta oso harreman komertzial eta humano handia zegoen bi aldeen artean muga horren eta orain muga hori eta Amanerekin bertan izan ginenean ikusi ahal izan genuen utxik dago. Ez dago transitorik, inorez ez du zeharkatzen, ez Errusiatik Svetogorsk izeneko iritik Imatra irira, ez da Imatratik Svetogorskera ere, ez dago inolako komunikaziorik. Horren aurrean, guk egin genuen kobertura, eta inola deitu eman, express bat, ez? Egin genuen, joan ginen, eta hau da, hau erakutsi nahi dizuet, hau da, nazioartean egiten dugun kobertura tipiko bat, ez? Da, paratxuta jartzen dugu, ez? Eta hortxe erortzen gara, ez? Finlandia eta Errusiako mugan, eta lau egunetan, ez da egitzen bat historia egin genituen, baina historia pila bat kontatu genituen, ez? Eta horiekako historia bat, eta iruditzen zait, interesgarria horrein hemen jardunaldi hauetan erakustea, oso berezia izan zen. Eta izan zen, datxa bat Finlandian. Finlandian, bizi diren Errusiarrak eta erabaki dutenak Finlandian gelditzea. Eta haiek kontatzen dituzten historiak, ez mugako bi aldetatik. Iruditzen bat zizuen, momentu batean jarreko dizuet bideo labur bat da, eta gero komentatuko du kobertura honen inguruan zerbait gehiago. Finlandiako Errusia txikian gaude. Hemen, mugaren mendebaldean, Errusia asko bizi da, eta iritziak ere askotarikoak dira. Yuri eta Olek duela hamarkada bat etorri ziren San Petersburgotik. Yuri argazkilaria da, eta bere galeria ireki zuen muga ondoan. Ukrainako gerrak eta NATO-ren edapenak asko kezkatzen du. Herrialde batek NATO-n sartzea erabakitzen duenean badaki gatazka sortuko duela eta elkarrizketa behar dugu ez gatazka. Alexander eta Alexandraren bizipena oso bestelakoa da. Martxoan, Ukrainako gerra ostean ies egin zuten Errusiatik. Erreserban nagoen ofizial militarra naiz, tanketan espezializatua. Ukrainako gerrara joateko arriskuan nengoen, eta ez dut joan nahi. Ieslari politiko talde hau bezala, seguruago sentitzen dira hemen. Putinen mehatxoren aurrean Finlandiak NATO-n sartu behar luke. Hori da, Putinen ekintzak eragin dute hau. Baina Putinen gobernua babesten dutenek oso ikuspegi ezberdina dute. Ukrainak alegin guztiak egin zituen Errusiarekin bizkarra sortzeko. Errusiak ez zuen inbaditu behar, Ukrainak Donbaseko gatazkarekin eragindu guztia. Argi dagoena da, inork ez duela atsegin datorkigun mundu zatitua, eta inork ezin duela aurrikusi ondoren zer etorriko den.
Historia hau ateratzen ba horrelako kobertura express batean, ez? Lau eguneko kobertura batean eta bertan ikusi ahal izan genuen, ba segurazki Errusian lortuko ez genuen historia bat eta muga batean lortzen den historia bat eta bi aldetako Errusiarren arteko elkarrizketa hori, ez? Badakizu Errusian sartzea kazetariontzako oraintxe bertan ezinezkoa da. Ez dugu guk aspaldi dauzkagu bisatuak eskatuak, baimenak lan egiteko eta ezinezkoa da baldin eta bertan ja korrespontsalia bat ez baduzu, ba bertan orain sartzea, ezta? Eta hau izan zen modu bat, ba bueno, Errusiarrek baita ere zer iritzi duten eta kontatzeko beste angulo batetik kontatzeko Ukrainan gertatzen ari dena eta Finlandiak eta NATOren edapenak zer esan nahi duen jende askorentzat, ez? Eta hau da nolabait ere kobertura tipiko bat nazioartean, ba trasteak hartu, nazioartera joan eta hor paratxutista bat bezala bertan erori, ez? Bada beste modu bat baita ere eta beste formato bat historiak kontatzeko eta da epeluzeko historiak, ez? Oso zaila da eta oso garestia da, ez? Edabidek ez dute horretan inbertitzen, ez? Historia luzeak kontatu. Nik daukadan beti obsesioetako bat da horrelako piezak egiten ditugula, ez? Eta momentu batean kontatu behar duzula sakontasun handia duen historia bat, ez? Eta hori informatiboetan gaur egun eta bai telebista, irratia, egunkariak planteatuta nola dauden ikusita oso zaila da hortik haratago joatea, ez? Eta sakontasunean eta testu ingurua eman ahal izatea. Horretarako daude epeluzeko koberturak. Ukrainako gerra esaterako, ez? Eta hor gure lankide Mikel Aiestaranekin duen lana batez ere, hor dago. Eta hor, jarreko dizuet beste adibidetxo bat oso laburra da ere, hau laburragoa. Nolako historiak egin izan ditugun epeluzeko kobertura, horrelako kobertura batean. Eta izan da, hemen ikusiko duzue, kasu honetan, gerra begi oso ezberdinetatik kontatu. Beste edabide batean ikusiko ez duzuen zerbait ikusi ahal izan genuen kasu honetan egite ben, ez? Zemuz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo? Bai, ondo. Ana da, Txernobilgo umea. Ba, egon gara lau egun ezkutatuta lurazpixan eta zaratiak eta bombak botatzen eta lako gauzak. Eta ba, etxe asko zuten egon dira. Es nuestra hija, es nuestra hermana y todas la echamos de menos y estamos deseando de que esté aquí. Anaren kasua, ez? Eta hau adibide bezala jarri nahi dizuet, ze hau talde lan bat izan zen, ez? Mikel Aiestaranek, ez dakit, hilabete pasa egin zuen Ukrainan, leku ezberdinetan informatzen, historiak biltzen, eta hemen bagenuen errealitate bat, eta hemen Gasteizen bereziki ere, pisu handia duen errealitate bat da, Txernobilgo umeena, ez? Eta kontratu ginen, bazudela familia asko oso kezkatuak, hemen Euskal Herrian, etzekitelako haien umeak, Txernobilgo umeak, nola zeuden, besteak beste komunikazioak erabat etenda zeudelako batez ere Txernobil inguruan eta Kievetik iparralderako eskualde horretan, ez? Eta zona beltz horretara, komunikaziorik gabeko zonalde horretara, bidali genuen Mikel. Guk hemendik erredakziotik lortu genuen hemengo familia batekin, kasu honetan Oñatiko familia batekin, hor gaztelera zentzun duzu da, baina euskaraz, ETV bateko piezan euskaraz hitz egiten zuten, ez? Oñatiko familia batek eskaini zigun, ez? Historia hori esan zigun, ez dakigu non dagoen Ana, ez? Aspaldi hilabete dara magu bere berri izan gabe, ez dakigu bizirik, ala hilda dagoen. Badakigu borrokak izan direla bere herrian, baina ez dakigu nola dagoen, ez? Eta Mikel, egun batzuetan, inolako komunikazio hori gabe, sartu zen zonalde horretan argazki batekin. Eta zen Anaren etxearen argazki bat. Eta pentsa, nolakoa diren gauzak eta nolakoa den kazetaritza batzuetan, ez? Mikel iritsi zen herrixka horretara, eta bat batean irten zen Ana etxetik, eta Oñatiko euskara ederrean agurtu zuen, ez? Akaixo zen modu zaude, eta elkarrezketa hori eman nahi izan genuen. Jendea, nik badakit, jende asko unkitu egin zuela historia honek, eta hori ere bada, ez? Kazetaritzaren helburuetako bat, sensibilizazioa, ez? Hainbat gaiekiko, kasu honetan,
Ukrainan gertatzen ari zen horrekiko. Eta azpimarratu nahi dut kobertura hau izan zela epe luzeko kobertura duten ondorioz, hau da, demora asko egin zuen Mikelek bertan, baina baita ere erredakzioarekin elkarlanean egindako lan bategatik. Eta askotan, tendentzia badaukagu, ez, nazioarteko kazetariok, eta da esatea, bueno, a ber, hemen importantea dena da, bertara joatea, bertan egotea, elkarrezketatzea, jendearekin hitz egitea. Eta bai, hori oso oso importantea da, historiak kontatzea aurpegia jartzea, ez, gerrak, ez dakit, hondamendi naturalak, krisi humanitarioek, badute ezaugarri bat, eta da, gizakia eramaten duela muga-mugako egoera batera, ez. Eta hor zer da importanteena, nik ez daukat inolako zantzarik, da, gizakia, da, pertsona, emakumea, gizona, aurrean jartzea, ez lehen lerroan jartzea informazio horretan, baina ezinbestekoa da, atzetik testu ingurua ematea, nazioarteko agendan kokatzea, historia hori nork eta zergatik eta zerk eraginduen kontatzea. Ez? Eta hori egiten da lankidetza eta talde lan baten ondorioz. Erredakzioan dagoen editore, erredaktore, produktoreak eta lekuan dagoen erreportariaren arteko lankidetza baten ondorioz. Eta historia hau horren ondorioa izan zen. Gero bada beste kobertura mota bat, guk inglesez embedded, esaten diogu, gaztelaniaz empotrado, eta euskaraz agian empotratu, ez dakit nola esan berko litzateken, baina hori normalean gerra zonaldeetan ulertzen da, ba, armada batean sartu, konboi batean sartu, eta haiekin, ba, ez dakit Afganistango, ez dakit nora joan, ba, estatu batuetako soldaduekin esaterako, ez? Eta informazio bat bertan egin, horrek baditu muga oso oso handiak, ez? Zuetzoaz nahi duzun lekura. Baina hori egiten da baita eren gobernuz kanpoko erakundeekin esaterako, ez? Eta horren adibide da beste kobertura hau. Egoera latza da guztientzat eta are gehiago ontzian dauden umeentzat. Magdit esan digu gaizki daudela, bere emaztea aurrun dagoela eta ez duela jaten, eta aurrak ez duela lorik egiten. Italiara heldu nahi du emaztea ospitalean hartatu dezaten, dena ondo dagoela ziurtatzeko. Bangladeseko lau lagun hauek Michotu, Livia, Liviatu, Itali. Benetako amez gaiztoa bizi izan dute Libian. Berari erreketak egin zizkioten eta besteak kipoitu egin zituzten. Euren zenidek eskatutako dirua bidali arte. Robel, Eritrea eta Etiopiako taldekoa da. Polizia libiarrak emandako tiroa ere erakutsi digu. Nora joan nahi duten galdetuta denetariko erantzunak. Itali. Holland. Yeah. In your case, Belgium. Gehienek ez dakite herrialdea mapan kokatzen, baina badakite han lagun edo zenideak dituztela zain. Orduak oso luze egiten dira ontzian, eta alden neurrian egun arintzen lagunduko dieten gauzak egiten dituzte. Kasu honetan, Asier Sánchez lankidea, egon zen aita mari ontzian enpotratuta, ia hiru aste. Bertan, gaina badakizu, ba, ben itxasoratuz gero, ez dago handik irtetzerik portua lortu arte, ez? Eta bertan izan zen, kobertura hau egiten. Horrek baditu mugak, esan dugu ez, eta bueno, erakunde batekin zoazenean, eta uste dut, gobernuzkanpoko erakunde eta komunikabideen arteko lankidetza hori bistakoa dela leku askotan, ez? Beti, azpiegitura lortzeko modu oso eraginkorra, batez ere gatazka zonaldetan izaten da, ba ez dakit, MSF-rekin lan egitea, Gurutze Gorriarekin lan egitea, Aknurrekin lan egitea, eta hor badaukagu, ez, lankidetza bat, baina horrek ere baditu bere mugak, ez? Eta da, ba, lehen esaten genuen, ba, Asier Sánchezek ezin zuen ontzitik atera. Erabaki genuen, kasu honetan, eta hainbeste egune egingo zituela jakinda, ba, formatu ezberdinak egin behar genituela, ez? Aita Marik egin zituen bi erreskate, kasu honetan, eta albiste bezala, eman genituen, ba, bi erreskate horiek, ez? Erreskate momentuak, baina, claro, momentu horiek dira, bi egun, eta egin zituen ia hiru aste barkuan. Horren, egunerokotasun hori kontatzeko, Asierrek egin zituen formatu ezberdinak erabili, ez? Da besteak beste, lehen esaten genuen hori, ez? Belaunaldi berriek, gazteek, telebista ez dute ikusten, hau guztia, seguraski, ba, 16, 17, 18, 20 urteko gazte batek galdu egin du, ez du ikusi, ez, telebistan. Eta hor, ba, saiatu izan zena, edo saiatu ginena izan zen, ba, informazio hori kaleratzen, ba, beste formatu batzuetan. Eta horren adibide da,
hau adibidez, ez? Eguneroko bizitza barkuan, ez? Hori bueno, normalen ez da kontatzen eta hau ba, ez dakit, Instagram, Twitter edo beste formatu batzuetarako pentsatutako. Barkatu. Bueno. Bai. Bueno, ba, kasu honetan formatu vertikal hau erabiliz, ez hau da, mugikorrean ikusteko formatu hori erabiliz, ba, egin genituen bestelako piezak. Ez. Nadiara naiz, Aramaixotik nator, eta Espeina naiz, misio buru eda izan naiz, hau da, seigarrena, betxago nuke, erizaintza. Eta gero bi ikune oso berezia nietako, ba, lasaitasun pixkat bilatzen proa, eta raroa da narre, ba, gero hemen popan goian zubion duen da kongeladore bat, eta kongeladore horrein gainien, ba, ordu asko batzen dut, daukat, nire ofizina pertsona da. Portu ematen guzkunien hemen sortzen dan jai eta jasotako bezarka da. Hori ez da azten. Eta momentu honetan segurik izugarrizko giro nahi dukela eta laguntzen da basko. Uztu dute aitamari guztiona dala eta esperotzie basuek sentitzea, ba, ni sentitzen duten berdina hemen lanian eta zehetuko gara urbiltzen aldan eta ba, bueno, gertuenetik hemen Mediterraneoan bizi dana. Agur danoi, eskerrik asko! Jende askok esan zigun, ez? Ba, fribolizatzen ari zarete, ez? Ez dakit, aitamarik egiten duen lan importante hori, nolait ere, ba, dantzatxoekin, emotikonoekin, eta erakusten duzuenean, fribolizatu egiten duzu, ez? Edo, ez dakit, arindu egiten duzu haien lana. Eta hor, ez da bai da hundiak izan genituen redakzioan. Nik uste dut, segurazki, 19. mendeko egunkariak irakurtzen ohituta zeuden ikusleek, edo kasu honetan irakurleek, bapatean irratiz informazio ematen entzun zutenean antzeko erreakzio bat izan zuten, ez? Zer da hau, ez? Hau ez da serioa, ez? Ez dakit, hemen menetako informazioa idatziz eta ongi pentsatutako informazio bat izan behar du. Nik uste dut, teknologiak eta gure gizartearen garapenok horrek momentu horretara eraman gaituela baita ere, ez? Eta da nola erakarri, niri galdetu izan diate egunotan jardunaldi hauek direla eta ez, nola egin erakargarri nazioarteko informazioa edo gatazka baten informazioa? Eta nire erantzuna da, baina erakargarria izan behar du? Gatazka batek erakargarria izan behar du? Eriotzak erakargarria izan behar du, gertatzen dena kontatzeak? Nik uste dut ezetz, nik uste dut gaur egun jendea gehien erakartzen duen, edo nik uste neurri handi batean, horrela dela, nahiz eta ikusten ez dugun hori, gehien erakartzen duena da, sinesgarritasunak. Eta jakiteak, informazio hori dela benetan zorrotza eta benetan landua. Eta egia kontatzen ari dela kazetari hori. Formatoak beste kontu bat da. Ez? Gaur egun gaude, irudiek bombardeatzen gaituzte, ez? Instagramen, TikToken, hainbat sare sozialetan, ez? Eta gure garunak gogortu egin dira neurri handi batean, ez? Geroz eta irudi potenteagoak behar ditugu unkitzeko, ez? Eta hori arazo bat da. Ze edabide askok uste dute, eta telebista askok uste dute, erakarri egin behar dugula ikuslea. Eta erakartzeko irudi gogorrenak erakusten ditugu, ez? Bombardaketa gogorrena, elerketa undiena, eta hor uzten dugu informazioa. Hau izan da gaurkoz, Jan Andreok, Ukrainari buruzko informazioa, ez? Lerketa hau. Eta hor ez dago informaziorik, ez dago testu ingururik. Nik uste dut, erronka benetan hori dela. Ez dugu erakargarri egin behar informazioa. Baina, bai, nik uste dut, informazioa, nazioarteko informazioa bereziki, kasu honetan, hurbildu behar diogula, ikusten ez gaituen, irakurten ez gaituen, entzuten ez gaituen gazte horri. Eta ezinbestean teknologiak horretara garamatza, ez? Beraz, bueno, hor dago, hausnarketa hori gero, galdera erantzunetan nahi duzu hortaz ere hitz egin dezakegu. Bueno, azken adibide bat jarriko dizuet. Niretzat oso berezia izan zena, eta lehen zuk aipatu duzu, ez? Krisi klimatikoa, klimaren krisiak badirudi desagertu egin dela agendatik gai hori, ez? Bueno, desagertu edo aldatu egin dela erabat, ez? Duela oso gutxi, Glasgow-eko goibilera izan zen, eta esan ziguten ezinbestekoa zela, hila ala bizikoa zela, erabaki batzuk hartzea, energiaren inguruan, ekonomiaren inguruan, transformazio bat egin behar zela lehenbailen, gaur egun,
Ukrainako gerrazi eta hilabete gutxira, Europar Batasunean energia nuklearra, energia berde bat da, ez? Alemania, kompromiso handienetakoa zuen herrialdea, ikatza erretzen ari da berriro, ez? Ez dakit, fracking bitartez lortutako gaza erosten ari gatzaizkio Estatu Batuetako gobernuari etengabe, ez? Beraz, ekarri nahi dut ona berriz ere, gai hau, 21. mendea markatuko duen gai handienetako bat delako, edo handiena segurazki, hau da, abiadura geldoan gertatzen ari den istripu bat, eta kazetaritza ikuspegitik kontatzen oso zaila dena, baina hemengo Gasteizko lankide batek, Amanerekin batera, izugarrizko informazioa egin zuten. Eta horren da, adibide hori ekarri nahi dizuet. Eta da, Glasgowko goibilera kontatu, zero emisioen erronka zer den kontatuz. Eta, alegia, lantalde bat sortu zen, Amane, Amaia, Odei, Glasgowra joateko nola eta bizikletaz. Eta bizikletaz joan ziren Glasgowra, ez zero emisio egiteko helburuarekin, ze trenak ere hartu zituzten tartean, eta bar, baina bai kontzientzia horrekin, ez? Eta Glasgowko goibileraren helburua nolabait ere informazioaren erdira eramanez. Eta, bueno, uste dut hauek irudi batzuk besterik ez direla, baina horrelakoa izan zen haien lana, ez? Uste dut audiori, ez tekit audiori badaukan honek, agian ez. Bueno, horrelako gauzak ere egin behar dira, eta hau izan da nolabait ere, ba ez dakit, nola klasifikatu, ez? Kobertura berezi bat bere osotasunean, ze honek izan zuen isla ez bakarrik edabide tradizionaletan, baita ere sare sozialetan, nolabait ere eztabaida areagotu zuen eta piztu zuen, eta hor ikusten ditugu, ba, Odei, Amaia eta Amane Glasgowko bidean, ez? Bueno, honekin, eta hau oso importantea, egunero jartzen zuten zenbat emisio, CO2 emisio egin zituzten egunean, ez? Nolabait ere, kontzientziaren eta hasieran esaten genuen, ez? Kazetaritza mota horren sensibilizazioaren eta kontzientziazioaren ardura hori ere bere gain hartuz, ez? Eta hori benetan txalotzekoa iruditu zitzaidan Odei arrauzi lankideak eta Amanek eta Amaiak egindako lan hori, ez? Eta honekin, ikusten dut, ordu aldetik ere jabukatzen joan behar dugula, eta galderei bide eman behar diogula, bat nituen gehiago ere kontatzeko, bueno, edo jartzeko adibide gehiago, baina horrutziko dugu momentuz. Ondorio bezala, bueno, zer esan nahi dizuet, ba, berez eritzuliko naiz, sinezgarritasunaren kontura, ez? Formato ez haratago, eta formatoak aldatu behar ditugu ezinbestean, ba, bai nazioartean, bai tokian tokiko informazioa, informazio politikoa, ekonomikoa, zientziari buruzkoa, osasunari buruzkoa ematerakoan, formatoak aldatu behar dira. Eta gure kontatzeko moduak aldatu egin behar dira. Baina beti, muinari helduz, gure altxorrari helduz, eta da sinezgarritasuna. Sinezgarritasuna galtzen balin badu kazetari batek, jai dauka, bereak egin du. Ez badu irakurleak edo entzuleak edo ikusleak sinisten kontatzen diozun hori, ez daukazu zer eginik, eta hori da gure lana, ez. Hori gorde, eta sinezgarritasuna, eta zorroztasuna landu, ze azkenean hori da kazetaritzaren muina esan bezala, ez. Eta hori niruitzen bat zaizue, ez da egite, eta komentari horiek edo alderariko lehen badukazue, pues, hitz egin dezakegu. Egunon. Bueno, hiru gauza, haber ordenean esaten dudan. Lehenengoa, nazioarteko lana egiten duzuenean, joaten zarete, zuen hizkuntzarekin, zuen kulturarekin, zuen aurre ikusiarekin, eta orduan, nola menperatzen duzu hori toki berri bat ailegatzen zaretenean, Afganistan, Mexiko, inkluso Estatu Batuetara. Osa, nola sartzen zarete horko munduan informazio ondo oinarrituta emateko. Bat. Gero, bigarrena, zuek uste duzu kasetariek, bueno, sare sozialetan sartu behar zaretela, hor desinformazio pilo dago. Ordan zein da, jokatu behar duzuen papera kasetariek, hor sartu informazio emateko, ez du merezi galtzen zaretelako da un ozeano sin fondo,
Eta bigarrena, ez dakit bigarrena hor nuen, baina... Vale. Venga. Bueno, azkeneko dikasita, ez? Sare sozialak. Sare sozialak azkenean bide bat besterik ez dira, ez? Eta sare sozialetan, egia da, oraindik nolabait ere garapenean dagoen mundu bat da, eta baina gertatzen ari den fenomenoa da, nik askotan errepikatu dudan, eta bere garaian duela, ja urte asko, Iñaki Gabilondok esan dago gauza bat, eta da, berak gazteleraz esaten zuen, lo primero que eskasea en una inundación es el agua potable, esaten zuen, ez? Eta egia da, eta oraindik gaurko zere egia da, eta edateko ur hori nondik dator, ez? Desinformazioaren, fake news eta konspiranoia guztien artean, ez? Pues, nire ustez kazetaritza, benetako kazetaritza zintzo eta zorrotzaren gandik, ez? Nik uste dut hor, sare sozialetan ere, egon behar dugula, ze azkenan jendea hor dago, ez? Eta gure aportazioa egin behar dugula, eta erreferentziatasun hori lortu behar dugula, baita ere sare sozialetan nola ez. Ez? Eta gero, lehenbiziko galdera, ulertu balin badut, nola integratu edo nola... Bai, gure aurriritziak edo gure mendebaldeko ikuspegi hori, ez? Nik uste dut, benetan, eta zintzotasun ez diote, ezinezkoa dela, gu mendebaldeko kazetaria gara, eta Afganistanera iristen garenean, mendebaldeko prisma bat daukagu, eta hori ezin dugu saiestu, ez? Ze, gure ez dakit, ikusleak, entzuleak, irakurleak, mendebaldekoak dira, Euskal Herrian daude, eta Euskal Herriko Euskal Herrian dauden patroi kulturalei erabat lotuta daude, eta nolabait ere hori kontatu beharra dago. Zergatik jartzen dugu mendebaldean emakumearen zapalkuntzaren gan ikuspegia Afganistanera joaten garen ero. Ze afganiarra askok esaten digute, hau ez duzu ulertzen, hau betidanik izan da horrela, badaude ez, hor badago talka kultural bat, inolako zalantzari gabe. Hori saieste zina da. Nik uste dut, berriz ere, itzuliko naiz, zintzotasunera. Nik uste dut, zintzotasuna dela horri aurre egiteko modu bakarra. Zu zara, zarena, eta zure ikuspegia da hori, eta aurreritzi asko dituzu, inolako zalantzari gabe. Batez ere gainera, leku batera berritan iristen zarenean, edo paratxutista bezala iristen zarenean. Eta zepeste gauza bada korrespontxal izatea. Korrespontxal izatea herrialde batean, ez da lanbide edo lanpostu bat. Korrespontxal izatea da, zure bizitza moldatzea leku horri, ulertu eta integratu leku horretan, ez, kulturalki, gerora interpretatu eta kontatu alizateko zure audientziari, ez? Baina holako kobertura bat, orain bururatzen zait esaterako, Mikel Aiztaranek egin duena Afganistanen, ez da egite, Talibanek eman diote 7 eguneko bisatu bat, 7 egun besterik ez, urte hurrena kubritu alizateko, ez? Talibanen garaipenaren urte hurrena. Hor ez dago denborarik, ez dago nazioarteko kazetariek, nik uste dut izan behar dugula ahalmen bat, gizakiok bat egiten gaituen zerbait kontatzen. Hau da, nazioartean, bai Afganistanen, bai Kabulen, bai Gasteizen, gizakiok amankomunean ditugun konexio puntuak lotzen, ez? Hori da gure lan... bete-beharretako bat. Eta hori kontatzen jakin behar dugu, konexio puntu horiek, hurbiltzen informazioa. Baina ezinbestean guk mendebaldeko prisma bat daukagu, ez? Baina edabideen eta kazetaritzaren kontzepzioaren baita, ez? Guk egiten dugun kazetaritzak ez dauka zer ikusirik Soviet Batasunean egiten zen kazetaritzarekin, eta kazetaritza zen baita ere, edo Txinan gaur egun egiten denarekin. Gure influentzia mendebaldekoa da, anglosaxoia batez ere, eta sistemari lotua dago baita ere, eta ikuspegi zehatz bat ilotua dago, ez? Demokrazia liberalek sortutako ez dakit askatasunen eta giza eskubideen defentsan, eta hor hori ezinbestekoa da eta saieste zina da. Beraz, ez ditut esango aurritzi horiek kendu egiten ditugunik, eta ez, hori hor dago eta gure baitan dago, ezinbestean. Kaixo, eskerrik asko egindako eksperimentatik. Galdera dakat, sentsazioa dakat, askotan nazioartea saltzerakoan manikismo handia dagoela gure dabidetan.
Eta ez dakit ere, osea, bueno, komunikabideen agendak manikeismo batera bultzatzen dituzten kasetariak, ez dakit ere kasetariek formakuntza, kasetari askok, ez guztia, formakuntza nahikoa daukaten, ze ez dut Rafael Pokek esaten zuen, kasetariak egon behar direla momentu horren ikasten, irakurtzen, eta ustut hortan biztanleria dakala beharra ulertzeko nazioartea bere konplexotasun guztian. Zer iritzi duzu honen inguruan? Ez duzu uste badagola produktu berriaz, bueno, produktu, osea, kasetaritza modu bat, osea, biztanleriari saldu alzaiola mundua ulertzeko bere konplexotasun osoan, hori, kasetaritza hori, edo beharra dagola. Osa, ze hemen guztiok ikusi dugu, pues, mitiko Al Rojo Bibota, hor ikusten duzu, aki, que los rusos muy malos, los ucranianos muy buenos, a ver, es como askoz komplexuagoa da guztia. Bai. Geopolitikan, askotan moraltasun hori buenos malos, pues, bai. ez da sartzen oso ongi. Dako, osa, zuek zarete azkenean, hor zaudetena egunero lanean, eta, bueno, ikusten bai, bai. Input guztiak, ze gu, ez dakagu denborari kortan sartzeko. Bai. Bai, hori da gai importanteenetako bat gaur egun, ez? Ezakit, bakit Twitter burbuila bat dela, baina Twitterren sartu eta ikusiko duzu. Zer dagoen, ez? Zer den hori, ez? Bai, manikeismo hori badago, ezakit nola azaldu hau, baina nik uste dut hor, zalantzarik gabe badagoela ikuspegi korporatibotik, komunikabideek, nolabait ere, errazten duten zerbait, eta hori oso kritikagarria iruditzen zaitez. Osea, badago, posizio editorial bat, askotan mugi ezina dena, ez? Eta gizarteak horrela jasotzen duena gainera, ez? Eta hori da okerrena. Aurriritzi haundiekin jasotako informazioak direlako gerora etortzen direnak, ez? Hau bete-beteiko balima dator, bueno, bakizu de telebatzoki, ez? Edo hau, ba, ez dakit, beste La Sextatik edo Antena 3-etik balima dator, bueno, badakit zer den hau, ez? Saldu nahi didaten, zer? Eta askotan, hori baino asko simpleagoak dira gauzak, ez? Egia da, eta hau ez izut ukatuko, bueno, badirela, ez? Edabide bakoitzak bere hildo editoriala daukala, bere agenda daukala, zoritxarrez hori ikusi dugu, ba, Rojo Bibo aipatu duzu, ba, Villarejoren kontuarekin eta bar. Bueno, ez da gauza berria, hori beti denik gertatu den zerbait da. Baina gero kazetariak daude. Eta nik horregatik hasieran eta itzaldiaren hasieran esan nahi nuena eta azpimartu nahi nuena zen egin duan horrespitz txiki horretan da pertsonak direla importanteak eta kazetariak direla importanteak. Eta sinesgarritasuna kazetariek lortzen dutela. Egia da autozentsura handia dagoela gure Davidetan, ez dakit, leku askotan prekarietateak ere eta ekonomiak, krisiak eta bar, ba, eragin handia daukala. Baina nik uste dut sinesgarritasun krisi honen erdian hori aldarrikatu beharra dagoela, kazetaria eta pertsona. Formakuntza, ba, askotan falta da, bai, falta da, eta oso kasu batzutan lotxagarria da gainera, ez? Zenbait lankideren, zait, sakontasun maila ikustea, ez? Bai, hori da. Bai, jakina baietz, eta oso kritikagarria, eta gainera, bai, errealitate bat da hori. Eta gero, hasieran diona, nik uste dute pertsonek eta kazetariok ardura handia daukagula eta bai, gaur egun orain adibidez, bueno, nazioartean aitortuko dizut nahiko libre bizi ginela libre, esan nahi dut, libre lasai, bizi ginela ba, iritzi publikoari begira, Twitterri begira sare sozialetatik datorkigun ba, jipoi guztiaren aurrean eta bar, Ukrainako gerra hasi arte. Lehen bazen gai bat, Venezuela, ez? Venezuela zen gairik gatazkatxuena eta arantzatxuena nazioarteko kazetariontzako. Ni behin egon nintzen Chávezen erreferendum konstituzional bat jarraitzen, eta, bueno, entzun nituenak, eta jende ustez prestigioa duen jende askoren gandik, ba, oso gogorra izan zen, ez? Eta hori nazioartean normalean ez da gertatzen. Venezuela da, dudari gabe, hemen txertatua dagoen gai bat, eta Ukraina baita ere, ez? Eta Ukrainako gerran, biztan da, ba, posizioak oso-oso monolitikoak direla, neurri handi batean, ez? Edo otanista zara,
edo Putin zale bat zara, ez? Eta ez dago erdibidekorik, ez? Eta errealitatea oso komplexua da. Oso komplexua da. Eta kontatu beharra dago, ez? Ikuspegi ezberdinetatik. Kontatu beharra dago errealitatea, ez? Eta errealitatea da, dagoena, gertatzen ari dena, inbazio bat dago, oza, hori kontatu behar dago, baina ikuspegi ezberdinak eman behar daude. Eta horrek azaltzen duelako azkenean errealitatea. Sare sozialetan eta sare sozialen gaira itzuliz, ez? Esaten zenuten gai horren inguruan, geroz eta gehiago ikusten da, jende askok jotzen duela informaziora edo erabidetara bere aurriritziak, bere iritzi ideologizatuak berrestera, ez? Ba, hau ikusiko dut, badakidalako arrazoia emango didala, eta ez dut entzun nahi besteak esaten duena, ez? Eta oso importantea da ikuspegi ezberdinak jasotzea. Guk bai kazetari bezala iturrietara jotzerakoan, baita ikusentzule irakurleak informazioa kontsumitzeroko garaian. Oso gomendagarria dieta anitza izatea, ez? Eta ustut hori dela sekretuetako bat. Honen inguruan, gomendatuko alzenigusku zenituen kazetariren bat? Ba, eskez du sartu nahi lorategi horretan, eh? Espanya, joder, pues miresten dituzun kasetariak. Ese, pues, demagun, euskalduna, frantzesak, inglesak, así. Jo. Ba, eske horrela esan daula hotzean, eta ez da ize gai iren inguruan, oza, ba, jo, ez dakit. Oza, nik ez dut sinisten guruen gan ere, eh? Oza, denetarik dakien jenderen gan, nik joko nuke espezializaziora, ez? Eta eki alde urbilo lertu nahi olin baduzu, bai, aiestaran jarraitu behar duzu, aiestaran egizaten duena. Baina ez dakit, Carmen Claudin dago egunotan hemen, ez? Ba, Errusia, Soviet Batasun hoia ezagutu nahi olin baduzu, berak ere oso ikuspegi sakona du horren inguruan, ez? Eta oso gomendagarria da, bera jarraitzea. Nazioartean ere badaude, ez? Ba, espezializatutako kazetari asko, Jim Crowley, estatu batuak dagokionean, ez dakit, ez dute inor utzi nahi eta inor aldaretara igo nahi ere, ez? Baina egia da, espezializazioa dela kontua, ez? Osa, denetarik dakiena, eta denaren inguruan iritzia daukan horrekiko, ba, mesfidantza pixka bat izan ezazue, hori da kontua, ez? Bai, sinesgarritasunaren garrantzia azpimarratu duzu eta ikustegarri dagoela hori bermatzeko baliabide ekonomikoak ezinbestekoak direla, ez da? Osea, bai. Ba, etengabeko formazioa hori, denbora, iristea, kontestuak, joera badirudi badela gero eta baliabide gutxiago bideratzea. Eta zure lantaldeko hoien egoera ez alda nahiko prekarioa, ez aldira batzuk freelance, Bueno, hori, bai. Ze joera dagoen adidez EITB-en edo orokorrago baliabideak bideratzeko errealitatea ere gero eta konplexuago delako, beraz bai. Gero eta denbora gehiago, formazio espezializatuago, ez dela giza eskubideetan eta prekarietate ekonomikoaz gain adibidez Pablo González gertatutakoa, ez? Ze egoeratan gelditu den, ze erantzun eskasa. Bai. Ze babes gabe, bueno. Bai, bai. Prekaritatearen inguruan, eta orain jarri ezazue filtroa, ez? Ze, ni EITB-koa naiz, esango dizut, EITB-en korrespontsalen artean prekaritateik ez dagoela. Horrela ikusten dut, nik ikusten dudanetik, ez? Egia da, hor badirela, adibidez, Mikel Aiztaran eta Ane Irazabal freelance bezala lan egiten dutenak, batez ere beste edabide batzuentzako lan egiten dutelako, ez? Freelance batek azkenean lan egiten du edabide ezberdinentzat, eta baditu bezero ezberdinak, ez? Orduan, bueno, planteamentu hori da. Eta gainerakoetan etxeko langileen baldintzetan daude, eta alde horretatik nik uste dut, telebista edabide pribatuen aldetik egon dela izugarrizko mozketa azken urteotan nazioarteko informazioan, garestia delako. Garestia da, eta edabide askok korrespontsaliak itxi egin dituzte. Ja, ez dakit, Jerusalemera zoaz, eta oso korrespontsal gutxi ikusiko dituzu orain, ez? EITB-ren kasuan hori ez da gertatu, eta postu hori mantendu dute, behintzat momentu, ez badirudi, eta espero ezagun horrela jarraitzea, ez? Nazioarteko informazioari behar duen garrantzia ematea. Baina bai,
prekarietateak kolpatu du erabat gure lanbidea, ez? Eta horrek badu eragina gero informazioaren kalitatearengan, ez? Eta besta, Pablo González, bai. Bueno, Pabloren kasua ikaragarria, ez? Europar Batasun barruan kazetari bat preso egotea oso gainera baldintza muturreko baldintzetan inkomunikatua familiarekin eta ezin egote hori eta gainera inolako garantiari gabe, iruditzen zait ikaragarria dela eta erantzuna oso eskasa da. Bai, oso eskasa. Eta nik uste dut kasu hau kasu honek oraindik titular handiak emango dituela, ba len Poloniaz aritu gara, ez? Hau Polonian gertatzen ari da. Polonia duela gutxi arte, Ukrainako gerra hasi arte, Europar Batasunean zen, ez dakit olako paria bat, ez? Eskubide zibilen inguruan, Hungariarekin batera eta bar, Ukrainako gerra hasi da eta Poloniaren posizio politikoa bilakatu da Europar Batasunaren gutxiengo, ez? Gutxiengoa, mundu guztiak bereganatu du Poloniaren ikuspegia. Inork gutxik kritikatzen du orain Polonia ezertarako. Besteak beste, Pablo Gonzalezekin egiten ari den hori, ez? Eta gero, bueno, beste itzal, botan nahi duten itzal hori, ez? Espio itzarena, eta bar. Bueno, kazetari bat da, nik dakidala, Pablo Gonzalez, eta eskubide guztiak ditu, Europar Batasun barruan gainera, bere lana egiteko, askatasun osoz, ez? Ez dago zalantzarik. Bai, kaixo. Eguardian, mila esker. Mandeko itzaldi batik. Bi galdera. Lehenengoa, bueno, aipatu duzu, azpimarratu duzu bine, eta berrez sinesgarritasunaren galera. Eta nik uste dut hori gai ardatz dela. Atzo, eren egun plazaratu zen, zera bat txosten bat, Digital Report 2022koa, eta bertan agertzen da gai hau. Eta nola, eta jende gehiago uko egiten dio, hain zuzen ere, informatzeari. Oparaldi hauetan, topatu nahiz, alko elbiarzon, pertsona bat, oso kontzentziatua, eta bar, etzen gaztea, eta berak izaten zidean, ni enteratu nahiz Ukraineko garraz, lagunek esan diatelako. Ez dut, telebiztarek ikusten, ez dut, komunikabideak entzuten, ez da ere, zazalaitan, ez zuzen, naska egindan nahuelako. Buen galdera da. Zein da, zure ustez, sinesgarritasun galeraren arrazoia edo arrazoi nagusiak. Ez hori alde batetik. Eta gero bestetik, aipatu nahi nuke Gervasio Sánchez, nazioarteko kasetaritzan erreferentea handia dena Espainiako estatuan eta enbatokitan. Ja jubilatuta dagoela uste dut. Eta joan den martxoan egin zioten elkarrizketa bat Ukrainako gerra zela eta ez da. Eta berak esaten zuen, ikusiko duzu orain, Espainiako estatutik daude Ukrainen ez dakit zenbat kazetari, baina pasada bat, ez dakit, ehunka edo. Ia, mila izan dira, bai. Mila kazetari Espainiako estatutik Ukrainen, ez? Eta berak esaten zuen, orain dik, garo, guztiari nazioan gaude, otzainan, martzoan, presugu ez dago komunikabideetan, ikusiko duzu zenbat gelditzen diren udaran. Gaude, eta ikusiko dugu zenbat gelditzen diren. Hau da, presupuestoa amaitu eginda, eta, nola fokotik jaz dago lehen lerroan. Baina ez duzun berak, baina orain, martxoan, Afganistanen, izugarrizko triskantza gertatzen ari da. Haizun ere ikasturteren hasiera dago, eta gero eta emakume gehiago gutxi dituzte zera eskolatik kanpo, behartu dituzte nola baita eskontzera, eta garez. Eta berak ez duzun, ez da egia, nola baita gatazka dago tokian fokoa dagoela, zein hor interes handia daude hori gerta ez dabe. Orduan, hori zen bene gogoeta eta nahi nuke jakin zein den zure hitza baitare horren inguruan. Bai, Gervasiok dio nahia da, eta gainean Gervasiok kritikatzen duena baita ere da, neurri hondi batean, Ukrainako gerra izan da, uste dut, kazetari gehien bildu duen gerra historia guztian, ez? Eta nola kontatu den gerra hori, ez? Eta, onbesteak beste, iaia ikuskizun bilakatu dela neurri hondi batean. Eta, lehen formakuntza aipatzen genuen, ara joan den kazetari askok, kasu batzuetan ikuskizun nahiko penagarriak eman dituzte, ez? Eta hori horrela da, hori horrela da. Ez ditut adibideat jarriko, baina badira, ez? Orduan, bai, hori egia da, eta zeintzuk dira sinesgarritasun krisi honen arrazoiak?
Nik uste dut, sinesgarritasun krisi hau lotuta dagoela sistemaren krisiarekin, berarekin, ez? Da, demokrazia liberalen krisiarekin. Ze guk kazetaritza beti ulertu izan dugu, nik uste dut, eta hor, ez, agian adosan gaitezke, bere kontzeptzio anglosaxoi horretan, ez? Ba, beste botere bat bezala, ez? Eta gure lana da, ba, lehen esaten genuena, ez? Fokoak piztu, argiak jarri, ustelkeriaren aurrean, botere gehiegikerien aurrean, eta bar. Batetik, hori ez da egin, ez? Ba, kasu batzuetan egin da, baina kasu honetan, eta Euskal Herriera balin bagatoz, naiz eta ba, kazetaritza kontzeptzio hori hartu dugun gure gain, agian baldintzak ez zeuden, eta sistema beraren baldintzak ba, ez dira, ez, estatu batuetan edo erresuma batuan daudenak, ez, baita ere, hor kontu kultural bat ere badago, baina ba, kazetariok ardura handia dugu, sinesgarritasun krisi horretan, ez, eta hor badira adibide asko. Bueno, boterearen gehiegikeriak salatu baino, ba, horren parte izan direlako, ez, neurri handi batean. Baina gaur egun, eta nik uste dut gaur egungo, eta batez ere ba, Brexit, Trumpismo eta garai horretatik datorren tendentzia bat dela, sinesgarritasun krisia dator, sistema beraren kuestionamendu horrengatik, ez? Eta sare sozialetan, eta ez sare sozialetan bakarrik, baina bueno, hor internet mundu oso zabala da, ez? Foroak daude, badago, ba, karrika kantoi ilun hoietan, ez? Informazioa bilatzen dutenak geroz eta gehiago dira. Eta konspirazio teoriak geroz eta gehiago eta zabaldu dira, ez? Eta horrek ezinbestean, ba, kazetarion lana ba, hor jarri du, ez? Kolokan, ez? Eta nik uste dute hortik datorrela, ba, sistema beraren krisitik datorren zerbait dela, ez? Eta niretzako irtenbide bakarra benetako kazetaritza egitea eta sinesgarritasun hori berreskuratzea dela. Ez? Zaila da, oso zaila da, eta oso garai gatazkatsuak bizi ditugu, ez? Pandemiatik irten gara, gerra baten erdian gaude, krisi energetiko-ekonomiko baten aurrean, ekaitz baten erdian gaude, ez dakigu nola amaituko den, ez? Ekaitza amaitzen denean, eta lainoak atertzen duenean, eta lainoak joaten direnean, horren ikusiko dugu, nola gelditu zaigun panorama, ez? Baina, orain aurrik uste oso zaila da. Baina nik uste dut, jatorria neurri honi batean hortik datorrela. Eta ardura, haundia daukate, komunikabideek, eta jakina kazetariok, bertan gaudelako ez. Bazakit. Nutziko dugu? Bai, ez, ja ordu bat eta hamaika. Eskerrik asko, Benetan. Bueno, ba, eskerrik asko, Mikel, emandako bai itzaldiagatik eta bai erantzundako galdera guztiengatik. Gogoratu gaur arratsaldeko 7etan areto honetan hacia un nuevo orden mundial mai ingurua egongo dela eta egunari amaiera emateko 9:30etan Florida Cinema aretoetan El retorno la vida después de Isis filma ikusgai izango dugula. Bueno, muchas gracias Mikel por tu tanto por tu ponencia como por las respuestas a todas las preguntas que has hecho, que te han hecho. Y nada, simplemente recordarles que esta tarde a las 7 de la tarde en este auditorio tendrá lugar la mesa redonda hacia un nuevo orden mundial y a las 9:30 cerraremos el día en los cines Florida con la proyección de la película El retorno, la vida después del ISIS. Eskerrik asko, arratsaldearte.
son cosas que vamos a ir probando, pim, pam, pim, pam. Sí, sobre todo eso, probando las... Hombre, a mí el día que puse aquí el VMIS el primer día, pues estaba cagado. Claro, no, pero ahora te das cuenta, ¿no?, que puedes confiar en él. Ahora sabemos que podemos confiar en él. Le hemos metido ese disco, que ya es todavía poder confiar más. A ver, ¿un día se te puede bloquear, yo qué sé? Pues hombre. Sí, pero que se te puede bloquear con todo. Con esto a pleno rendimiento, sí. O abriendo un PowerPoint. Pero ese se puede bloquear, pero este teniendo aquí un vídeo o una presentación también se me puede bloquear. Claro, por eso. Y al final todo se puede bloquear. Bueno. Entonces, lo que te digo, yo creo que se podría hacer todo con este ordenador y sin. Con este ordenador y uno para las PCs cuando se lanzan desde aquí. Estaban cambiadas y le iba a preguntar, ¿sí? Es que esa tiene la que lleva puesto para la celda, los de domótica, lo llaman, pero que eso ya no aparece. Igual no cambian de concurso y ya no están en ellos. Por eso, dice que ahora el chico debe estar de baja paterna. O sea, podemos hacer el cambio, pero tanto como traerla aquí, no sé. Ya todo se debe. Sí. Yo me lo escuchaba cuando no estoy cambiando mucho. Lo que no hay que poner en evidencia tampoco es que no voy a machacar. Claro, no, pero bueno, ahora que están ya las cosas un poco claras, ¿de qué? O sea, no hay idea. Y que luego se quede aquí mirando, no sé qué, en internet. ¿Tú me entiendes dónde voy? Eso es lo que a mí no me parece. Eso es lo que digo yo, no sé.